Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Karraka, izena, teknologian, hildoak edo pikorrak dituen altzairu tenplatuzko barraz osatutako erreminta. Piezak igatzeko eta leuntzeko erabiltzen dena. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu karraka hitzarentzat. Arraspa, lima, karrakailu. Hainbat hiztegitara ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Orotariko euskal hiztegitik atera dugu, karraka hitza testu inguruan ipintzeko adibide hau. Bihotzeko harra dela karraka bat, hozkatzen dituena, izpiritua, haragia eta ezurrak.